Arabarren da Mondragon taldeak bultzatzen dauen kooperatiba bat, gizarte ekimeneko lan elkartuko eta irabazi asmorik gabeko kooperatiba bada, Gasteizen eta diputazioarekin batera proiektu publiko sozial baten bidez, bultzatzen den kooperatiba, bai. 2018an jaio ginen, eratu ginen, eta urtarrileak, 2023ko urtarrileak beratzean, jarri da Arabarren martxan. Arabarren egoitza da, egoitza bat 100 pertsonantzako eta 25 pertsona diskapazitatea handientzako. Eta gero badauka ere 25 pertsonantzako eguneko zentro bat. Egin duguna da, kolaborazio publiko horretan, sustapenetikan egin duguna da, kontratu guzti horiek martxan jarri eta lagundu kooperatiba hau sortzen. Kooperatiba honek 100 langile, 125 langile izango ditu, eta kooperatiba zerotik hastea oso zaila da, eta Kreanek egiten duena da, kooperatiba hori nolabait sortu, jendea kooperatiban sartu eta kooperatibizatu eta lagundu, bidere lagun honetan, lehenengo 10 urtetan. Gure lana izan da, kolaborazio publiko-pribatu horretan kontratu guztiak egitea, finantziazioa lortzea residentzia egiteko, eta gero eraikina egitea. Guk eraiki dugu edifizio hau, eta guk jarri dugu diru bat, bazkideak hasieratik ezin dutena jarri. Arabarren da erkidegoko lehenengo zaintza zentrua, pertsonek zaintza behar ezberdinak dituzten pertsonak batzen dituen instalakuntza integral bezala. Arabak badakigu beste olako proiektu bat martxan jarri nahi duela, Arabarren bi, eta espero dugu gurekin izatea kolaborazio publiko-pribatu hori. Badago interesa eta errepikatzeko gogoa. Gestio kooperatiboa ikusten da gestio berena jende heldua zaintzeko.